Egunon. Egunon, eguraldi erra zeok eta. Bai, epelian eoteko, Eutsi bai, herri, bai. hemen epele-epelean eoteko. Zenbat urte martxan dagoela? Hau dago, 1959tik hemen, iriki zuen nere atxona eta amonak, eta bueno, nere aitxa jarraitu zuen, da orain nik hartu dut martxa. Esaten duzunean esnal gozotegia, Hernaniko jende guztiri etortzen zaio burura roskoa. Hala da, hala da. Zergatik da hori, Borja? Ez dakit, betidanik eduki duela fama pixka bat, gure roskoa pixka bat desberdina da, bolloa pixka bigunagoa, egiten dugu mezkla berezi bat, ez da ez krema ez nata, eta bueno, jendeai asko gustatzen zaio, eta Erakutsiko al dida. Bai, guazen. Venga, guazen, a ber, hemendik da? Bai, hemendik aurrera, segi. Apa, hementxe zeok ba, la reina. Hartu genuke roskoa, Bai, eta buelta, buelta. xuluai bueltak eman, eta txapan jarriko genuke. Hau sekretua zeinena da? Hau sekretua masana gure atxana. Zuen atxana. Gure atxak 2000garren urtean inguru hortan eman zuen formula on batekin, da esan genuen aita, hemendik aurrera honekin. Gu deitzen dugu etxean Formula 2000. Hola, Formula tak, 2000. Bai. Oain hasiko ginake ginda jartzen. Oso ongi, ni lagunduko dit, Borja. Bai, zuk gorrik eta nik berdia jarriko diot. Oain jarriko genioke krema. Venga. Bai, bai joa pixkan. Ta. Oso ondo. Venga, azúcar gozo gozoa. Ba, listo, ba, hau edukiko genuke ja fermentadora sartzeko. Eta gero handikan atera eta labera. Ui, hori Labea. ikusi nahi dit. Hoi da, Venga, ba, bai. a ze labe polita Hau dakazun, da, Borja. etxeko altxorra. Roscos de Benidorm, kolore hartua. Aupa, Borja. Erra. Oain geratzen zaigu pixka bat hozten utzi. Hoi dek. Eta behin hoztuta duenean, bete, gure Bete. mezkla berezitik. Ah, begira, hementxe zeo. Ai, ai, kontuz ibili behar da, eh? Ni ateatzen naiz orain kanpora, Hernaniko jendek probatu dezala. Eta claro, igual iruditzen zait txiki xamarra. Nik uste dut hala. Bai, hala, hala. Handi bat egin dizut bazpare. Bai, Ba, jendeak gustoa geratzeko, bai. A ber, handia, igual, ez da hain handia ere izango. Ba, pixka bat handia bada, eh? Hemendik jango, bate baino gehiago. Plazer bat, Borja. Guria. Ikusiko gara. Bai. Hau bai, roskoa. Hau bai, hau bai. Hau bai, roskoa. Bueno, aio, Borja. aio. Aio. Iepa. Eta esnal gozotegiak lortu du nire kalitatezko seilua. Erra. I rain you real love. Oh, and the pla will love me the rose with you. Iepa, kaixo egun on. Esnaleko roskoa probatu nahi duzu? Eguraldi oso txarra egiten du eta saiatuko naiz ea etxeko norbaitek nahi duen gure roskoa probatu. Bai. Iepa, kaixo egun on. Egun on. Aizu, Viva Zuek programatik heldu naiz, Mikel Elizegi naiz gure txokoa atala, eta ematen ari naiz rosko batzuk esnalekoak probatzeko. Nahi altzo zatitxo bat probatu? Bueno, puxka txiki bat. Puska txiki bat, puska txiki bat. Hemen denak handik dira, eh? Gustatuko litzaizuke probatzea? Bai. Cuidao, bestela lurrera doa eta. Ieu! Ona, ez da? Hor segitzen alde. Zaldu jetxi behar. Ui, ez dakit zer esan ere. Esnaleko roskoa da. Ea, probatu jan, jan. Ah, goxua dago? Ze goxua, Trakatan, trakatan, hiru errege. ze goxua. Nongo zea zu? Nik Hernanikoa. Bai, baina zure euskera Bai, hemen ikasi. Eman ikasita, nongo zea? From Russia, but I'm a New Zealand citizen. Ah, Russia! Euskara ikasten ari zarelako eta nerekin euskaraz hitz egiten ari zarelako, zuretzat zatitxo bat. Roskoa, roskoa, esnaleko roskoa. Probatu nahi al zute rosko pixka bat. Oso goxua dota. Que no está remojao, jau! Be pinta erra goxu izango da, baina ere ikusten zaitut. Roskoa probatu nahi, rosko, bai. Eta ze egiten duk, erosi edo etxean egiten du. Amak itxeu. Gabonetako kanta bat, behar dit horrela zatitxo bat. Mi burrito sabanero y camino de Belén. Kanta, aleluya. Intentzioarekin ikatza egitera, Horra. Gure Olentzero eserita dago. Campanas de Belén, que los ángeles cantan. Tan tú también, oso ongi, guapísima. Voy camino de Belén, zuretzako zatitxo bat. Venga, bi, hartu, bale, ya está. Eta zuk nahi zu? Oso ongi. Goxua hola, erosi esnaletikan. Ze goxua dagon roskoa. Begira, ze tokatu zaidan. Aurten ere nik ordaindu beharko dut. Urtero bezala. Ez da ezer pasatzen. Mi burrito sabanero y camino de Belén.